Ongi etorri kaizopera, algortan jakingo dute presionak botatzen? Guazen ikustera. A ver, es que... Guk uste dugu, baiugatziak. A ver, es que orain gaur egun daude muy caritos. Izan da algo que no se zehatzen. Amazazpi koma amairu. Txokolate txurroekin, 3,20. Bota presioa! Nik uste dut 6-7 euro balio dutela bakoitza, edo sortxi. Bakoitza? Bai. Ba nire ustez guztira 35 euro gako 60. 38, venga. 38, 20. Venga, 38 guztiak. Uste duzue garrantzitsua dela euskaraz hitz egitea bezeroekin? Bai, asko. Eta gaztetxere gustatzen zaie haiei euskaraz hitz egitea. Gu orain bezero gehiago daukagu euskaraz hitz egiten. Nabaritzen da jendeari ere, euskaraz egiten duzue, ba, gurekin mintzatu euskaraz eta horrela ez dakit. Gustora daude, ezta? Bai, nabaritzen da, bai. Bueno, alkandora eskuz eginda, uste dut igual 75 euro. Gehiago, edo gehiago. Tik-tak, tik-tak pentsatu. Ba, 80 euro. Ba ez, oso gutxi, presioa altuagoa da, baina beno, nik gomendatzen dizut parte hartzea benetan lehiaketan. Ba, 300, ba ez, 289 eta 89. Bota presioa! Euskarazko klaseak 350 euro balioko du. Gure erakusleioa etxera eraman nahi, borduan badakizue bota presioa!